EH Bilduren izenean balorazio txiki bat egin nahi dugu gaur ezagutuko dugun ETB Focus inkestaren inguruan. Lehenengoz eta behin esan behar dugu inkesta honek Euskal Herria Bilduri goranzko joera aitortzen diola eta uste dugu goranzko joera areagotuko dela faltatzen diren asteotan. Erreparatzen badiogu iazko ziklo elektoralari ikusiko dugu EH Bildu gero eta hiritar gehiagoren konfidantza eskuratzen duela eta uste dugu horrela izango dela hauteskunde hauetan ere. Are gehiago kontutan hartzen badugu PNV eta PSOEk eskaintzen duten gobernuari alternatiba aurrerakoi bakarra garela. Bestaldetik ez dugu uste EAJaren emaitzak hain altu egongo direnik. Azken urteotan eta azken hilabeteotan bereziki agerian gelditu direlako beraien kudeaketan akatz nabarmenak. Zaldibarren istriporen kudeaketa eskasa, ustelkeria kasuak de Miguel bezalakoak, Osakidetzaren inguruko kudeaketa guztia eta baita ere COVID-19-aren krisiaren kudeaketan uste dugu akatz nabarmenak esan direla eta horrela perzibitu dituela euskal gizartea. Gainera, ezegonkortasun politiko haundiko momentu batean gaude, oraindik denbora falta da hauteskundetarako, eta uste dugu ezegonkortasun horretan EH Bilduren goranzko joera indartuko dela, eta emaitzak inkesta honek ematen dizkigun baino dezente hobeagoak izango direla.